Ertzaintzak abisua eman du. Kontuz Korreosetik iritsitako emailekin. Milaka ordenagailutara iristen ari den mezua ez da benetan Espainiako posta zerbitzuarena. Errusiatik datorren birus bat da baizik. Email iruzurtiak Korreosen itxura korporatiboa ahalik eta zehatzen imitatzen du, baina testu hasieran gaztelania kaskarra dakar. Mezua ezabatu egin behar da, ezin da ireki, are gutxiago barruan dakarrenari jaramon egin. Lapurrek eskatutako pausuak segitu ezkero ordenagailuaren kontrola ostuko digute, akabo datu guztiak, sarbideak enduko digute. Basta normala, Korreos esatie badekozu pakete bat, edo BBK esatie dekozu faktura bat, ordandu barik, edo zozeralako, ezta? Diska gogor hau iruzurra jasan duen bezero batena da. Erremediorik gabe dena modu seguruan ezabatzen ari dira orain adituak Bilbon. Datuak betiko galduko dira. Barduan ez dozu segitu bihar, inoiz, egin behar duzuna da, korreotik ezabatu. Hori da egin behar dena beti. Ez fiatu. Behin ordenagailua blokeatuta, biktimak mezua jasoko du diru eske, erreskatea gainera egunez egun garezituz doa. Ordainketa bankuetatik egiteko eskatzen du xantaegileak nortasuna babesteko. Itxuraz, Errusiatik datoz email iruzurti hauek.